Donibane Ziburuko traineru estropadaren 31. edizioa aurkeztu dute larun batean jokatuko da bandera ETE ligan emakumezkoak eta KAE bat ligan gizonezkoak. Berezitasun gisa, lehen aldiz iparraldeko talde bat bigarren mailan arituko dela. Helburua mailari eustea da bai, baina azken emaitzak ikusita amesteko aukera ere bai izan ere Euskadiko txapelketarako klasifikatu dira. Euskadiko txapelketa sartu girela, borrokatu gira ere eta lehiakor izan gira hor San Juan eta Santurtziren ondoan ibili garelako, eta esperantza handiarekin hor ongi lehiatzeko RC bat maila hortan. Asteburuan lehen estropada etxean izan da gogotsu sasoina eta liga hasteko. Zinez amets balitzateke, ja baditugu bi ikurina RC bi mailan irabazitakoak eta etxean ditugunak, eta hor kriston ametsa litzateke KAE bat ligan hor bigarren mailako ikurina hori etxera eramatea, baina momentuz amets bat da eta zangoak hemen lurrean ditugu, orduan lan eginen dugu eta gero ikusiko zateatzen den. Lat Lapurdiko Arraun taldearen aurkezpen ofiziala ere eginda. Eta ikusiz neguko estropadak eta neguko emaitzak aski honak. Espero dugu ligan emaitza hona lortzea eta ez da erresa ligako lehen estropada etxanitea. Presio bat gehiago sortzen du bai, beraz ikusiko. Entrenatzaile berria dute Joseba Fernandez ezaguna eta bultzada ere eman dio taldeari.